Apa berrezaleok, hemen gaude, Gareto de Ipanema Garaga kontegian, dena ez da lana, badakizue, eta ona ez gara kasualia ez etorri. Bertan konposatu baizuten Tom Jodinek eta Vinicius de Moralesek abesti ezaguna ez da. Hemen saltzen dute nola tokia dauden eta esplotatzen dute eta turista zieto dago. Baina, zergatik erabaki dugu bideo koskorra egitea, ez da, bi arrazoigatik, ez? Nik analisterako titulua jartzeko, Ipanemako mutila aukeratu dut, grazia egin didalako, eta batez ere jakitugulako Jero Piñeirok abestia inspiratu zuen emakumeak, 71 urte dauzka orain, suzia emango dulako Erlioko kaleetan barrena. Azken aurreko errelegoa egingo du berak, eta Imanolek esan duen bezala hori, garotoa izango da, garota partez, Olimpiar joko hauetan, eta hori etorri gara horregatik, eta aparte Vinicius zale amorratuak garelako, nahizelako, eta badaukalako alako xarma berezi bat, nahiz eta Imanolek esan duen bezala turista esposita egon, zergatik ez duzian behin turista ere zamarra daukagulako. Horrexegatik, horrengor arte, ondo segi, eta osasuna.